pintxana da, esan daiteke trantsiziozko txaranga badala, ze 8 urtetatik nahi duen adin arte ateatzeko aukera daukete, eta azkenen helburua da aurrei aukera ematea inauteritan kalea ateatzea behaien instrumentukin, eta dakitena jotzeko aukera izatea. Bueno, egia esan enun espero zuzendari ateatzea, netzako sorpresa handia izan zen, eta egia esan emozio handia, ilusio handia dauket, egia esan tope hain naiz gozatzen, ze azkenen bizin behin daukezun aukera da, eta, bueno, oraindik egun osoa daukeu aurretik, eta ahalik eta hobekin pasako deu, eta ahalik eta giro hobena jartzen Tolosar guztintzat.